Pertsonengan oinarritutako intralogistika esan daiteke dela automatizazioa erabiltzea pertsona almazen baten edo biltegi baten zentroan jarri eta bera zaintzeko, bai? Eta berari laguntzeko alden modurik egokienean, ez? Elementu ezberdinak erabili daitezke eta azkenean horrek laguntzen diguna da pertsona hori ingurune seguru, ingurune eroso batean aurkitzea eta horrek emango dizkigun irabaziak azkenean dira produktibitatea igo zaigula eta noski pertsonak mantentzeko eta kontratatzeko ditugun zailtasun guzti hauekin kontestu honetan nolabait emango digu erreminta bat gehiago pertsona horiek fidelizatu eta denbora luzez gurekin izateko. Automatizazioak laguntzen du nolabait kasu bakoitzerako. Esan dezakegu adibidez, pisu handian mugitzen diren kontestu batean, sektore batean, automatizazioak berak dagoeneko pisu hori hasieratik bukaeraraino manejatzeak, ja dagoeneko langileari laguntzen dio, ez? Almazen hortan dagoen langileari laguntzen dio, ze berak dagoeneko ez dauka hori egin beharrik. Hala eta guztiz ere, egin beharko balu, diseinatu ditzakegu lanerako zona batzuk edo lanerako estazio batzuk, ahalik eta parametro ergonomikoenak erabilita, eta manipuladore ingrabidoak eta abar ezarriz ergonomia egokiena lortu ahal izateko. Hori da adibide bat. Joango bagina adibidez baita ere entorno kongelatu batera, edo izoztutako biltegi batera, non -25 gradu zentigraduko temperaturak hartzea iristen garen, noski, horrelako biltegi bat erabat automatizatzea barrutik laguntzen digu operarioak ez dutelako berriro barrura sartu beharrik. Beste kasu batzutan, egin beharko balira paletizatuak, paletizaturako postu ergonomiko batzuk ere existitzen dira, eta beraz, orain arte, edo garai batean egiten ziren eskuzko paletizazio horiek, horrelako sistema baten bitartez lagundurik egin daitezke, eta beraz, operarioak dagoeneko ez dauka ez pisurik altxagarrik, ez dauka arriskurik karga gainera eroriko zaiola, eta bar, eta bar. Beraz, guzti horietan lagundu dezakegu langilea zaintzen eta langilearen ongizatea zaintzen. Ullmanik batez ere egiten duguna, eta merkatuak Ullma ezagutzen duenagatik da, asko analizatzen ditugulako arazoak. Arazoak sakonki analizatzen dira, bezeroak ekartzegun desafio hori sakonean analizatzen da, eta beharrezko diseinua egin zaio, parametro guztiak kontutan izan da. Eta zeintzu dira parametro horiek, parametro ergonomikoak, produktibitateko parametroak, hazkunde parametroak, eta baita ere noski eskalatzeko eta nola hazi beharko litzateken jakiteko parametroak. Bistatik galdu gabe noski, retornoa, inbertsioaren retorno hori kontutan izan behar dugu.